Gaurkoan nirekin kozinatzera artista bat dator, bai, baina benetako artista bat. Labana ondo moitzen du, baina espraia eta xotakin artista hutsa da. Nire pintxea gaur hormak margotzetik sukaldera pasatu da. Bera muralista da eta ikusiko duzue zenbat ikasiko dugun. Jokin Oregi da. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Jokin Oregi, ongi etorri, zer moduz? Ongi? Ondo. Bueno, gauza desente iteituzu arte barron, baina muralistaz, ez da, muralista bezala... Artista plastikoa muralista, bai. Gehien bat, gehien ez pintatu muralak eta kuadrua bat, ez be. Mikain, balda o koloreik esateke nahi, kolore hau etzaite gustatzen. Gustau, gutxien erabiltzotena beltza. Beltza. Lehen gustatzen jaten pila bat, ze lehen lerro linea pila sartzen egon beltzaki, baina gaur egun beltza oso gutxi. Beltza gutxi, Bai. Ados. Bueno, badakidak akela hemen egian Donostin bertan leku bat hor gaina artista desberdinak elkartu eta elkarlan edarra iten zuela, ez da? Bai, gaur egun, ja, ez dakit, 5 urte goia zor, izatez danak esautzen gara grafititik o pintura mundutik oso gaztetatik, eta gaur egun gare 6 bertan, 6 artista. Zana lagunak eta pintoria danak. Horki pasar dezu, ez da? Bai. Txate, aspertu. Bueno, azkenian taller ba moduan da, bakoitza bere lana dauka, bere klientia, batzu bakarrik kuadroa margotzen dabe, bai erakusketa darako, onere kasuan, kuadroak eta murala. Baina ondo etziok nagusikan, etziok ordutegia, etziok hor bat horre... Azkenian egun guztia gare hor, hartzazu kafia goizian, margotu, gero bakoitza, igual kanpoa margotzen, kanpora juten naiz, eta beste batzuk, hori egun guztia hor, eskaldu batzuk bertan, bestatzuk ez. Bikain, eta bueno, labana zemuz moitzen dut, batzeki xota eta hori, eta espaiak eta ondo, pintzela hobeto. Bai. Gaur, San Martin eguna da, txerriai omenaldi bat ingo jau, eta horregatik hemendik gau txerriki mordo bat, ikusiko zue, ingo ditugu almondikita batzuk, tomate saltxan, eta aldi berian, ikusi eta ikasi zertan ibiltzean Jokin. Bueno, Jokin eta lagunak, garatuko izuet pausuz nundik noebiliko gehan, bolatxo hau ekiteko garaian. Bereziak izango dira, Zeratikan, ingo deuna da, 3 gilarra, hementxe egozi. 15 minutuan, eltze askarrian, bere puntxuan getituko da, xamur, eta gero ingo deu dena ondo txikitu. Beste alde batetik, ingo deuna da, odolkilei azalaken du, txistorra ebai eta txoixoa ebai, eta sartaian salteatu ingo deu. Hor pixka plagituko deu, koipia askatzen duen kope hori gero iragatzen ingo deu, eta ingo deuna da, 3 gilarra hor prejitutakoa dena elkartu, eta hori gorputza hartzeko horrek, ingo deuna da, patata egosi, patata gero zuritu, eta patatakin ebai, nahaztuko deudana, eta hor gorputza pixkaten emango jo. Ikusten badeu gorputz hori ez dakala hainbestekoa bolatxokiteko, alde hori irin pixka bota laguntzeko, bolatxoiek hobeto prestatzeko. Gero, bolatxoiek ingo dituguna da, prejitu eta tomate saltza baten sartu. Tomate saltza nola prestatuko deu, hemen dazkau batzu ja tatipula, ondo gorrituko deu, behin gorrituta da honian bertara, hemen dakau udare tomatia ingo deu raiadoreakin raiatu, erditi moztuta azalakin eskuan gelditu, berta bota, eta pipermin pixka pikante salia laiz. Bai. Pipermin pixka botako jau, piperra utzare bai, eta gero hemen dakau albaka ostuak. Albaka ostuak hemen daudela, fresko, eta hemen dakau papel busti batekin fresko mantentzeko. Eta gaina ingotena da, izoz gailuan sartu, zeatikan, ximeldu iten dira zeituan. Orduan, hemen txelako deu, eta gero bukaeran gainetik botako jau. Baina hau botako jau, bukaeran. Zeatikan, dena prest dakaunian, bolatxok tomaten sartuta, ondo goxauta, ingo deuna da bertan, 2 arrautza bota, eskaldatzen utzi, hortxe, lasai, eta gero atea, bota albaka pixat, eta orduan gaur egun ikusi eta hoxe jaten geratuko geha. Ados. Bueno, lanian hasiko geha. Nik hementxe patatak egosten jarriko ditut, 3 gilarrare bai, eta hemendik biharko ditut 4 ale. Baratzuri, xerratuta. Osua, biozu. Bai, nola gero zeurazki
birrinduta iragatzingo dugu txukun gelditzeko. Vale. Xerratu lasai eta listo. Vale. Bueno, hoire kontu, eta esan dakoan, nikin berretena da. Lapiko txiki bat artea patatak egosteko, eta hemen eura jarriko dugu. Bueno, Jokin, kontatu, mural horiek, nun topatuko ditugu? Egian bertan estudioan, baino kalen eba ibitzezea, ez da? Egian bat ezbe kuadruak, esan duten moduan lehen, baina, margotu, deitzen dozten lekuetan. Azkenian, kasuntan egon naiz udan Txinan, Indonesian bebai opor antzera, baina bebai margotu dut. Eta gero, ez dakit, azkenengo bastietan biarritzen aukinean proiektu nahiko desente bat formato norte barruan, eta muralitz, mural festivalan barruan, bai Donostiko udaletxea dago sartuta, eta biarritzeko udaletxea baita. Eta azkenak, ez dakit, Elgetan, ez dakit, edo zen lekutan. Azkenian, izan alda Txina, izan alda... Gutxi gora bera, deitu iten die, eta jute naiz, ja, norbaitentzako zerbait zehatza egitea. Ire esku usten die, esaten die, eintzako hola, o beste erabatea, nola moldatzea. Gaur egun zorionez, igual, lehen hau, lan asko itxendo baita, igual, pribau batentzat, ez dakit, eskatzo ez da zuzuk hemen, zure arpegi xamargotzea hemen, eta, bale. Baina gaur egun batez be deituzte nere estiloa gaitxik, ez dakit. Etorri ona... Eta zeiten de, keio errealista o karikatura bat angoa esela, edo honen antzea, o no... Bueno, bai ireikutu eukiko, ez da, pentsatzei. Bai, hasieran bai pintatzenan gehixen bat ilustrazioa, eta gero junitzen realismora, eta gaur egun, pizka danetik. Zaitzen dute realismo, espresionismo pizkat, arpegi asko margatzen, retrato asko, eta... dana juntatzen dut, ez dakit, anime edo marrazki bizidun askokin, orduan da, como un mix, un poco extraño. Eta, esan dekena, bueno, geho jungo gaituk, baina harritu zekena, Txinatik, zen edeitik Txinatik, zerbait diteko, nola lotzituk historio horiek? Baina Instagrametik, bueno, ez dakit, ni honitzen, ontaz hasi nintzanean bizitzen, Australian bizi nintzen, eta bertan... Hasi nintzen ondara 10 urte, margotzen o autonomoen nintzanan, eta horre festival baten pitonan, eskenean ez dakit jendeak isen, baina musika festival baten moduan, dare mural festivala baita. Eta hor juten dira, igual 10 artista margotzera, hiri batera, igual Donostira, datoz 10 artista hemen egonda, Altza Apain, o Martutene Apain. Eta horre zautu neban Txinako artista batzuk, momentu horretan COVID-a baino lehen, firma uneban hango agentzia batekin, bertan lan itxeko, horrek itxen zuen lan atopau. Esan ESB gertau, ze COVID-a torri zan, orduan nintzen jun, eta horrek urtean idatzi zosten berri e-mailez. Rekuperatu nahi deura hau, eta... Vale, eta Australian autonomo izatean menbezen gogorra dek, edo... Erresagoa da. Erresagoa dek, vale. Online ito zudana, eta nahiko erresi bizizan. Vale. Australian nun bizitzan, hau galdetu gaiz, nire han bizizan nituan, nire honituan urte bete, bizitzen. Osa, nire honitzen hasieran Northern Beaches behian, Palm Beach horren inguruan. Nahiko egoaldian. Bai, Sydneytik ordu betera. Eta gero ja, junitzen, mitiko Asiara, hilabete batzuk, eta gero bueltan, Brisbaneetik... Hori pisadua mantentzeko, no? Jendeak hori itein, no? Asiara aldea, tenga pisadua lortu eta berrio buelta, ez da? Eta hor momentu horretan, esasosten, margotzeko Brisbaneeko Street Art Festival horretan, eta ingleseko advanzan nahi noan ataratzea, orduan sartu nintzen estudiante goikasle moduan, orduan horrek ematzen aukera autonomo izateko. Eta horrea, erakusketa bat aukinean, horrea 2016-17. Erakusketa hori ondo juntzan, eta eta horre erabakinean, bueno, gal saiatuko naiz, margolar izaten, eta gaur arte. Naizea 10 urte. Bikain, eta aurrenengo urratzak, zeatik, bueno, margotzeatan gustatzen zaigu, eta eskolan, gehien ikastea gutxo gustatzen egunean beti hor paperan bazterrak eta maigainiak eta beti... Horri aurrenengo urratza seguru hola emango dituan ia gaztedanak bezala, baina gero nola azte da izatekela. Ontan nahi dia dedikatu, hau nahi diat ikasi, nun izan nituan lehendabiziko murale, lehendabiziko ire... Osa, asierak izaten dian, bueno, azkenean, gaur egun ez da inbeste hola, baina nire... Oandala 10 urte hogei, jende guztia zen ginen grafitizan bidez. Osa, grafitizan pintatzen, letra, kalian, adiez ni Mikel Remaken kuadriako bat beti izan salia grafitizan pintatzean, eta ginen margotzen tunel batian bergaran, izkutuan hor, gure letrak... Tunel barruan, paetoietan, eta kalian bebai, batzutan... Enpresa sarretan, abandonatuak, eta... Osa, gaur egun... Naiz oso fan de
leku abandonauetara jutera, da margotzera. Hori bere xarmazekak, azkenien... Eta gaina hor lagatzo zure lana, eta hor geratzen da. Eta gero bat jutekenien eta gainetik anzerraitekenien, horra morrua sartzen zaik. Bueno, pero bere xarma hartzik, paetak bai. Kalia bere legia dauzka, baita, orduan, no soy dueño, ni kaleko legiena. Baina, ez dakit, azkenian Euskal Herri mailan bat dano respetatzen ga, eta ezagutzen bozu zein margotutun gainetik, oz badozu ezagutzen, momentu baten, puedes encontrar quién ha sido. Bai, gaina, nahi hori gertatu, izten ustez behin hemen kontatu nuna, nire bai, obradoria dakat abendainon zautzen zea poligonuan, eta behin, margotu zitxaten, persiana guztia, eta gero, gaina, sinatu itezue. Zatik, hau ze artista, gaina, beha, margotu zitxakatea, sinatu itezue, eta banitzekin zeinuan herriko gaina, me cago en la mar. Bai, ama. Bueno, azkenean hasierako la bere xarmazekako horreke bai, no? Bai, bueno, gero, beste modua da, dia letrak eta adrenalina punto hori dauka, eta jendia jarraitzen da engantzauta hortara, horregatik. Gero ni, Mikelekin hasinan tunel horretan margotzen, eta hasi nintzen ja letrakin beharrean marrazkizak egiten. Osea, momentu horretan itzenan ilustrazio pila bat, itzenan nire muñekuak edo nire personajeak paretetan. Eta gero horti, Australiara Maltan honitzen bizitzen, eta Maltan ez dakize, nire hobi xasan, baina hasi nintzen margotzen asko leku abandonau askotan, eta horrea, ez dakit, hasi nintzen geisha, Australian igual, permisu askatzen, Australian oso penauta dago leku abandonauetan margotzea. Eta horrea hasi jaten lanak, geroz eta lan gehiago Australian, hasta erabakin eman saiatzea. Eta Jokin, hainbeste urtetan, lehen esan deken bezala, leheno kolore beltzak gehiago gustatzen zaizula, geho hasi izela kolore beltzoi gutxitzen, ire estiloare aldatzen, urte hauetan, pentsatetan maost urtetan, ez da? Bai, pila bat. Zer nabarmentzen de gehiena, zertan aldatu ez gehien? Lehen ilustradoren izan. Lehen lan asko egiten eban esan dana, bai musika taldien portadak, edo liburuak, ez dakit editorialekin indo lan baita, liburuak etaratzen, ilustradore, rollo, zuk zanoztasune marrazki hori zuria. Estilo hortan, asko, rotuladore asko erabilita, o iPada, eta gaur egun dana pintura, egon nintzen urte batzu realismoakin oso buru belarren, nela 2 urte 3, eta gaur egun badana nastatzen dut. Eta zertan aldatzeko hori gehiago? Realismo baten oinarria ardaltzak eta hobeto inbiar dituk eta horrena lapitzakin ibiltzea eta geho gainetik iteiz, o zuzenian iten degia? Nire ardatza nola ilustrazioetik datorren beti itzen dut marrazkisa dibujua, eta gero ez teniz margotzen normal. Gero, realismoa dauka azkenian bebai lege batzuk, igual ilustrazioak dauka lege bakarra, bukaran igual trazua itea o lerroa, baina realismoa bai da akademikoki da, lehenengo iluna, da gero ardira. Eta adibidez, lan horiek, eskatzen denean paret haundi bat, erraldoia ekena, nola juteaiz ikiteken marrazki hori bertan plasmatzea? Nola kudeatzeko hori? Metodua o trukua da, oso zarra da, kuadrikula. Bai hasieran ez noan erabiltzen kuadrikula inbeste, batzuk erabiltzen da, beste batzuk ez. Bai, zentimetro bakena metro batean pasako jau, eta... Batez bez, normalean, bai festivaletan o lanetan, izaten da, astebeteko epia, orduan astebete horretan, errezena da, lehenengo egunean kuadrikula bat itea, dana trazau, eta gero... Bakarrik azita bukatzituk, o laguntzein die baire taldekoak hemen jartzik bezala formato norte, edo beste lagun bat zuazak edo langile bat... Normalean bakarrik, eta batzutan ere neskia goten da laguntzen bebai, berak gaur egun eramaten dozta bai imagen guztia, bai rillak eta argazkixak eta bebai, berakin daukat proiektu batzuk aman komunian, eta batzutan bai, pongo batxinan adibidez, bera gontzan ere laguntzen fondeatzen, baina, izatez ez da hori itzen, baina, askotan, azkenean 7 pisuko... Hau da nagurtinez eman jak, eta fondo guztik, eta hortun laguntzen jutu. Politxa ematen dago aseria eta bukaeria, baina gero tartean daren momentuak, azkena rellena. Zukalde nera laizatea, bai. Bueno, Jokin, hemen, vuelta eta vuelta, ikutziko dugu arazki hau epizka gozatzen, hemen txe urare martxan dakau, egosten, patatak, bertan, eta hemen irugilarra. Ingo deuna da, erreportai bat jungo gea, Barriola Arategira, gaur txerreki geak utziko izkigu nola ez, eta segitu honga da egueltan.
Bueno, Joseba eta kompainia, ongi etorri, Ibarrara, gure etxera, Ibarran, munduko piparran hiriburua, eta gaur San Martin eguna, handia, baserritarrantzako, arategintzako, eta oso gauz politak ikasiko ditugu, eta etorri gure etxera, eta erakutsiko dizuet. Bueno, San Martin eguna, baserritarrantzako, San Martin eguna zoragarria da, festa handi bat, eta gaina txerria hiltzeko egun horretan, elkartzen ziren auzoko baserriak, eta izatezan festa handi bat, auzolagun, soziabilizatu, eta elkartasun egun bat izaten da. Heldu, umek, emakume gizonezkoak, bakoitza zauketen bere lana, emakumeek nahastu zituzten bere farsak eta bere txorixo masak, odolkiak, eta gizonezkoak igual lan gortxogo, txerria hil, txerria puskatu, eta gero dena jaten zuten gibela, eta gero igandean iten zen este betea, asteburuko lan polita. Eta ematen zioten laguntzegatik, odoloste edo odolki pusketa bat, edo txorixo pusketa bat, eta gero beste baserriak hiltzen zuen bere festa, txerri festa, bestaldea, bueltan jasotzen zen ordainetan. Konturatu gabe, txarkuteriko produktuak egite zituzten baserritarrak neguan eta udaberrian bizitzeko txerri berdinakin, erabiliko ditugu teknika desberdinak. Este betea, piperrautxa, gatza, urdaiakin gorde, oso aberatsa eta gauz gutxikin, nola baserritarrak bizimu batera duten bikain. Desberdituko ditugu txerria, baina baita ere, hartzaiak ere ardiakin egin zituzte gauz oso interesgarriak. Adibidez, mondejua dator pixkat amezketa, zaldibi, ataun, inguru hortako baiaratikan, eta da ardikia, berdura asko, eta arrautzakin lotuta. Eta berdina, ardikia, baino arrautza beharren odolakin osatuta, sortuko den duke, buskantza, zumarra alden esatu duen bezala, edo mondeju beltza. Gipuzkoan ere, nola ez, hementxe daukagu, Beasain edo Gipuzkoako odolkia, urdaia, barazkiak eta txerrin odola. Ez zaigu ahaztu berri bai, iparraldean, baita ere, aberatsak die este beteekin, eta han baita ere oso maitagarria, birika baita ere, iparraldeko este betea. Eta, Iruñan, rellenoa edo, txerrikiakin, arrautzakin, eta arroza pixka bat, ja, Gasteizelden eta Iruñalden ja, arroza pixkat sartzen da. Bueno, Gipuzkoa, iparraldea, Nafarroa, Araba, eta Bizkaian bai odolosteak. Eta nola ez, txistorra, gure txistorra. Gipuzkoa ez da izan piperrautxan ekoizlea, orduan, baserri guzitan txerri bat hil izan du da, eta xume-xume, batxuria, gatza eta txerrin haragia. Lukainka izena duna, eta piperrautxa gero etorri izan, eta Nafarro aldetiken, baita ere, edo Aragoitikan, piperrautxa etorrita, gure txistorra famatua eta goxoa, gaurkuren egiten da baita ere. Bueno, Joseba eta lagunok, badakizue Martin izan dela izen aukeratua Gipuzkoarrantzako, semei jartzeko, eta ikusi dezue, zenbat gauz egitea dauden, txerrikiakin, eta negua badator, eta ondo ospatu, San Martin eguna. Besarka handiak. Haupa, Jose Mari, hemen jokin artistak, baina gire artista izirian, da asko ikaste jau, eta jarraitolako gauza goxokiten, elikatzeko dugu da noi. Eskerrik asko, eta urren arte. Bueno, gurean jarraitzeko, hemen patata egozitatea deu, irugilarra erogozitatea deu, hemen ikusten dezuen bezala ja barazkik itxura hartzen nahi da, eta ingo deuna hemen tomatia raiatuta bota, bale? Bale. Eta jokin, ningo ekena dek, behitu.
hemen dakak ontzi bat, Vale. hemen raiatukoek potolo honekin, garriko xitonea udare tomatia oso ona da, gaina presio oso ondo biltzea, eta saltzak iteko gozo-gozua da, eta oso ona. Iten dekenak, erditik ebaki, epa, aurrena nazu marratxo egin, eta errexetorikoa. Eta guain hau, hemen jartzeko lapoia duta, hemen dekenak, dana raiatu, eta azalakin gelditu berra, eta azala ingokenak organikoa gota, nahiak hemen txegusten juteaiz, eta hola danak imi harrituko, bale? Bale. Venga, hoi alde batetik, eta ni jungo naiz hemen, txerrikik ja salteatzen, geho bolatxokiteko patatakin naztuta, eta gatzan puntuakin. Bale, ingotena sartaia handi bat atea ere bai, eta martxan jarriko gea. Bueno, zure hemen jartzen duzu, formato norte, baina hori da elkartzen zaten gunia, ez da? Ez bana izanazten. Bai, eta taldia, bueno. Baina zu artista moduan nola zea? Osa, izatez, jokin pertsona moduan, baina gara jokin sortu, osortxu, osorbi, osordoz, ez dakit, ja gaur egun danetik zatozte. Vale, txinos bi nola esatei txinos. Txinos ez dakit, zelan, bi egitxasan. Eta gauzia da, grafiti salen esatzuten moduan, azintzanean margotzen, sortu teukin jartzen, abala. Sortu, euskeraz, bale. Eta gero... Guain sortxu ikusi handik, no? T-W-O. Osa, momentu baten partido politiko ertentzan, orduan... konfusio pizka bat egon zan, o zeon kalian, orduan esanean, bueno, ba jartzen dute bi bat jarri nahan momentu horretan, fonetikamente nahiko... Sorta bi, vale. Fonetikamente nahiko antzerakoa zarako inglesez, eta gaur egun arte, ez dakit. Ja, baina bila jartze eta batzuk sortu esateie, bestiak sor dos eta bestiak sortxu. Marea diteke bai, ez da? Bueno. Bueno, ondo zio. Nire dendak ja izen nahi, eta batzuk ja, bestiak J-A, bestiak etxegize, eta esateko. Bueno, garrantzitsuna deitzia. Hori da, jendeak deitzia eta listo. Kontsumitzia, ez da? Hori da. Vale. Eta, gero esan deken bezala, hau guztia, ik sortzek ikitek, baino elkarlanien bikotiak intzaude, ez da? Bueno, oza, bakarri jarraitzen dut, baina bai bere proiektua dauzka, bakarrik azkenengo proiektuetan bai Txinan eta nerekin eraman dut, eta adibidez, bargazki guztiak, ogruako prozesu guztia bera grabatu eta berak edita dau. Oza, ni gustatzen jat editatzea gaur egun, baina ez dakit, azkenean hobeto dauztu dute, beste bat ematek itxia. Eta lan asko kintzaudenia, dan azpresak eta korrika ibili berren, laguntza beti ondo dortzea. Bueno, eta, gero esan dezure bai muraloi ekitea, ibili izan zehala, Indonesia alden, bakit Afrika alden, Senegalen bai ibili zehala, kontatu pixka ze gauza tokatu zeskizun itialeko horietan. Osa, Indonesian adibidez geixo izan da proiektu pertsonal bat bainen eskiena laranatan eria. Osa, kasu honetan izan zen dauko proiektua buruan, dala bidai guztian dokumental txiko bat itxea, eta berak eta ataratako argazkisekin, dan analogiko ataratzen dago, gero nik margotu berak ataratako argazki horreko. Bueno, nire estilora, baina eta gero Senegalen kasuan izan zen proiektu bat Bergarako danka taldiakin, eta elkarlanian inginoan proiektua, bai elkarte bat o kultura gune bat zabaldu da behan Dion Guar herrixan, eta nire kuadriako Mikel Remak eta ni junginan bertara margotzera, bai Bergarako udala bai son barruan sartuta proiektu horretan, eta elkarlanean, hori, inginoan tailer batzuk, bertako eskolia margotu, eta bai mural bat margotu bertako kultura gune horretan. Eta gero bueltan, Bergaran inginoan berdina. Bergaran beste mural bat, zentruan, proiektua izteko. Eta Senegalen nundik anibili zinean, nire Senegalen egon da, no? Nintzen, engor aldian, hor... Hor, surfatzen da, no? Surfea egiten da, engorren dago ermita eharro bat ola, gaina olatu txiki bat ola eskerrez kuliola polipolita. Eta horregon ginean, Zaude surfeaten da, ermitako hor historik entzute. Bai. Bai, justu dago merkatu bat hor parian, asko gustatzen zira el merkatu, arraian merkatua, justo, izan duan ebai. Gu junginan horra pintura bila, adibidez. Dion Guar geratzen da, barko bat diozu bote bat bertara heltzeko, eta ez dago esebe, ez dago denda eta sebe, eta adibidez pintura eta engorrera. Igual 6 ordu izan zian pintura bila juteko, eta bueltatzeko. Eta gero, geixen bat Dion Guar, zonalde horretan, ze hango proiektua zan, eta bertan hon ginen hogei egun.
Ba, jendia ikearrian, oso Bai, ondo bai. tratatu ziguen. Oso jatorra. Eta gero, harritu zitxana, ze pertsona, ze indartsua, ze ondila, Ba, ze bai, bai. ikearri jadian, Bai, bai. Gainera horre dion guarren gazte pila badare, oza, herrixak elegidu ez, baina azkenean lucha senegalesa hitzen debena, bai. eta horrek egiten dira herritik jaten bai. eta kirola egiten, baina dia... Eta gorpuz batzuk, Bai, bai, hori gorputza, kristona egu dia, horako bai. gorputza, okiko numeika eguen lamar. Hori da. Earra. Bueno, hemen, bota etxoixua, bota etxistorra, eta azkenengo, holkila botako deure, martxan jartzeko dena. Haure ondo. Bada, azkena. Bueno, ire labana eta ondo, motxe, zukaldere alitzea izan, Bai, gustatzen jat, desiente, baina... Zure moduan ez, baina, bueno. Bueno, nire margotzia da gustatzen, baina Bai. danako denbora, Dana ezin da, hori baina, da. bueno, zukaldeako, atein berda pixat, ez da, Bai. denbora pixkat. Gaina txikitan golaten naiz, nera itxakin, ez da, tomatada enginoan baserri zean, Bai, eta nahi eta pixkat burro, eta enginoan ez dakizen kilo, eta justo hau, ez dotin ordutik. bai, Ze urtero esatoztan, neosue tomatian botatzea etortzea, eta goatu aiz orduan. pasapure batekin egon ditzan horre egun guztia, golatzen ez. Ona. Bera begoratu, así que... Bueno, ba hori ia bukatutakat. Horia, bai, azkena hau. Inditukena, inbeste gauzatatikan, zen izan dek iretzakola, ba, gehien goxatu ekena, errepikatuko guana, o beti idekin eramango eken horietako... Ez dakit, eta kutxunena normalian izaten da azkenengo kuadro, azkenengo murala, porque uste dute gero ja demoriakin batzuk hartzen dute xarma gehiago, askotan, ba hori, zelen esan duzuna, Senegaleko proiektua ba oso politxe izan zen, o haidez txinakoa gogorra izan zen, ze... Bai, batzuk unkitu itei, Bai. no? Ba, ez dakit gero Indonesiako bidai guztia be politxe izan zen, ba, baina hola artistikoki, ontxe bertan, ba, igual Biarritzeko skate-parkia margotutako murala Mikelekin batera. Ba, ez dakit, ba, igual azkenetarikoa dalako handitza eta gustora gonitzalako proiektu horrekin, baina, bueno, Organiko gotako deu. hori da. Eskua garbitu hemen ure Bai. errazkan abazu, Vale. errazkan pasa, bai, honea eta honea ja aldea altzi bota bernun, osea, tomatiak errazkara eta bestia ere, katxiz la ama. Bueno, eta ikusiete bai horrekarri dituzula bilduma atzuk edo liburuxka, o zer da zehazki hor ekarri Bai. desuna? Hori adibidez, Suitzako txon galeriakin egin lan aurten, o lanian nago, Bai. eta, ba, justo... Hartu, eta akutzi Bai. gure zer da humor barruan. Karri hotzuta detaile moduan, ba, ez dakit, bertan erakusketa taukinean Parisen maiatza, apirila bukaeran. Bai. Eta erakusketa horretan, ba, jendia gerturatzen zen jende guztia, kuadroak ikustera, ba, feria, ba, street art munduko feria handi bada, Bai. eta bertan, ba, erregalo moduan ba, ez dakit. Ikusteko pixka prozesu guztia, zela hitzen duten lan, hau adiz behasainen margotuta 3 ordutako muraloa da. 3 ordutan iten deko hori? Bai. Nolako dimentsioa daka horrek? Hau ez da oso handia, hau lagunekin jun horra igande baten eta margotu ginoan zoze da. Baina pixkat ba prozesu guztia, dana, ba, kasu honetan nire marraskisa, nondan referentzia, ba, kromo, estatu batutako kromo sar bat, Bai. eta gero hau murala, hau murtzian dago Hau ez da margotuta. txikilla, Ja, Hor, bueno. ia laiz hori. Bai, hori da. Vale. Osea, eta ikusten da, ba, hori, justo Tokion egon nintzen bebai margotzen aurreko urtean, ba, bertan etaratako argazkisak, o inspirazioa hartzen dut. Krillin da, ona, Hori da. gokuku baki. Bai, osea, ez dakit, ikusten da pixkat prozesu guztia. Krilline favoritoa, guan. Bai, Tenzin Han. Tenshinhan Bai, iria. adibidez hau, behitu, ba, jartzuneko desguaze batean hartutako Kapota. pieza bat, eta gero kapota hau, ba, gonzan Pariseko erakusketan. Eta prozesu hau guztia, ba, larak eta atzosta argazkisak, eta maketa zinua berak iten dau. Una, Ez dakit, ba, Parise, osea, Tokioko... Hori zede, gau, tokaran... Bai, Tokio, nor... Hau, ba, lehen itxenan realismo gehiago, ba, kuadro baten zati bat, ba, inspirazioa koloria ikustezu Japoneko argazki batetik hartu nahan koloriak, eta hau da kuadro baten detaile, ba, ikustezu dana referentzia moduan. Japonen naukeon, ikiarria esate edakela, no? Nera Buah, nahi eta uno netzat, familikin lehen bai. urtean, da, bueno, gurasotare bai beste nahi batekin egon da dago, baino, da leku bat jun bihar detena, bai, Osea, Japonia. gainera junitzen aurreko gabonetan, bakarrik, Bai. eta niretzat, ez dakit, nahiko inspiradore, eta ez dakit, espeziala izan da, bai, benetan bueltako nahi seguro. Bai, Seguro, bai. Jaki aldetikan ikiarri jaumen da, ez Oso da, ona, bai, bai. Hor kaleko janak eta Gainera, gero txutxik eta bueno, bestek eta... merkia, hemen konparauta nahiko merke irutu jaten. Eta Txinakin konparauta, ba, Txinan be ondo jaten da, baina
Ez dakit, nik uste dut Japonen beste hobeto. ikutu bazekak. O diferentia, ez dakit. Ja. Entzat. Hor badaude, Txinan egon da zaude hor, esateko hor kalian badaudela hor jetea jata txistua botatzeko lekuak, eta hori zela Txinan o Japonen, no? Horrekin Ez que jendeak hori arritu itezio, que Historio, ze hor pintaran bi mural, eta bat izan zen barrualdian, Bai. eta horre ginen lehenengo murala margotzen, etorri zen esponsorra, bueno, gerente bat nire guri horren dizoskun pintura enpresa horren gerentia, eta horrek gomendu, esan zozkun bat, etorri nera mamen bizi da, eta etorri bazkaltzera, faltzera gurekin. Eta juginan laratani, eta dana zan, oso pijua, oso politxa, dana baskari guztia, afari guztia mai gainean, eta gara ziginan jaten, eta zan Son Goku jaten da moduan, bai, zan naguarra da. Eurentzat normala da, baina guretzat da, como sopa bat zan, ez dakit zela da, nera mamak izan, tapioka antzerako, almidoia sokan sopa horre. Eta jaterako orduan, zan... Pasta masa bat ezela... Zaratia taratzen hor. Baina, bueno, eta tipua Nik ondo pasako nilan, Esperientzia moduan nahiko interesantia zan. Baina, bueno. Bueno, hemen ingo deuna da guain. Esan deun bezala. Txistorra erdila hor guztiet, Getxo izango zalakoan. Baina, azkenean emateu asko ala, baina hemen prejitutakoan, hau dolkia eta txoizuak eta asko murrizten dira. Hori bai, guain garrantzitsua dana da, ingoetena da, iragatzi, soberako koipe hori atatzeko, bestela bolatxokiteko, ia ezinezko izango zen. Bueno, alko zan, baina utzi berko genuen ostutzen egun bati bestea dana gogortzeko, eta gero tomaten sartzeko garaian koipe hori dana askatuko zuen, eta hori ez deun nahi. Ingo deuna da, behitu, irugilarra, egositakoa berta bota, ingo detena da, hau iragatzi eta berta bota, eta gero patata zuritu, eta berta bota. Dana masatxo ingo deu, bola prejitu, eta tomate saltza martxan dakau, bertan sartuko deu, eta bago, aztxerrek etxarraka, eta honek abertze itxurak ingelditzean, Oso itxura hona limaka, ez da birrinduko iragatziko. Gol birrindu eta listo. Iragatzi egiten deu normalian, azala balin badaka. Ja, azala balin. Baina azala kendu dezkeo, askotan birrindu eta ja ondo gelditzea. Bueno, ingo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo gea lolingana, horbei alora zeintza, eta guantxe gaude bueltan. Guantxe arte. Eguerdion, Loli Zeinar garate naiz eta Gorbeia Lorazaintza zentroan gaude. Azaroan gaude eta gaurkoan pentsatu dut alako lore zentro berexi bat egingo dugu, baina bueno, loreakin barazkiak ere nastuko ditugu. Azaroan landaretan begira pentsamentuak baditugu, politiak lore-loretan kolore pila bat badaude, eta hemen kasu honetan bi mota ditugu. Biolak deitzen dugun pentsamentua lore txiki-txikia du nau, eta gero gure betiko pentsamentuak. Zer gehiago dakagu? Porruak baditugu ja, nik porru batzuk atera ditut, azanoioak baditugu baita ere, eta nire idea da gaurkoan lore xorta bat egitea, lore pixka batekin eta porruan berdiakin eta azanoioan berdiakin. Zer gehiago nahi zet kontatu? Fresiak. Fresia da, alako lore fina da, politia da, usaitsua da, sartzen dire orain azaroan lurrian, jardinean lurrian, edo tiestotan kanpuan. Sartu, tipul txiki bat bezala, errebola bat edo bulbo txiki bat da. Eta beti ateratzen dire. Badaude naranjak, badaude arroxak, moreak, badaude orillak, eta gero badaude nastuak, bulboak denak nastuak daude, eta horrela kolore guziak ateratzen dire. Azaroan sartu behar ditugu azanoioak baitare. Guk beti ohitura dugu olako azanoioa sartzia. Modan jarri dire azanoio txiki hauek, borobilak dire, politiak ongi ateratzen dira bestia bezala, berdin, eta arroxa hauek baitare. Zuzenezkoa da, hasi jartu, aztegi batian bota, eta gero ja olako eskeje txiki bat edo, horrek germinatu du nuean, mendik aurrera ja, inbernaderoan sartzeko moduan. Baitare merkatuan baditugu azanoioak koloretakoak. Hemen nastuak etortzen dire, orillak, arroxak, naranjak, gauza da berdin ateratzen dira. Gure betiko azanoioa bezala ateratzen dire, baina gero estetikoki, plateretan eta horrela koloretako azanoioa polita da. Orduan, onaraino haietu gara, orain zegin behar dugu gure lore xorta jarroi hontan.
Orduan pentsatu dut, sartuko dugula bian lore pixka bat, garai-garaikoa den biola txiki batzuk moztuko ditut, begira, moztu, jarroira botako ditugu. Hauek sartu behar ditut bian, batez ere gero uraz betetzen dugunean gure jarroia, egia da hor urakin mugitzen hasten dire eta politia da. Eta ja, botako diogu ura, eta ikusiko duzu, begira ze politia den ja horrela, Eta orain guazen astera gure lore xorta. Begira, hartuko dugu, nastuko ditugu denak, Fresia pixka bat, begira fresia ze fina den, ze politia den, eta ze usai goxua duen. Eta porruan berde batzuk baitare, begira. Panikulata hau edo gisofila panikulata deitzen diogun hau, egia da hemen gure baratzetan eta horrela ongi ateratzen da. Erresa da, badaude bi variedade, beti xuriak dire. Egia da orain merkatuan eta ikusten ditugu naranjak, arroxak eta horrela. Baina hoiek tintatuak dire denak. Panikulata da, beti xuria da. Azanoioan berde hartu behar dut. Kasu hontan egia da gure lore xorta hau ondatu edo ustelduala, kentzen galdugu, fresia kendu, porruan ostua kendu eta azanoioan berdea baitare kendu, jarroiari ura kendu eta uzten galdugu panikulata utxutxik. Eta bertan lehortzen da. Eukalipto berdiarekin nastuta, besterikan gabe eukalipto berdia eta panikulata usai goxua du. Zei duritzen gure lore xorta ari da, osatzen polliki-polliki. Eta bueno, azkenian dena, sukaldean eta horrela, dena zakarrontzira bota biharrian, holako lore xorta bat egitearen badago. Sartuko diot porruan berdia baitare, egira ze politia gelditzen den, bueltan, nik uste horrela. Sartuko dugu uretan, ur pixka bat gehiago botako diogu, usaia badakit ez duzuela, usaitzen baino dago, usai goxua, fina, politia da, eta bueno, azan oiua eta porruan berdia, begira, ontako balio du baitari. Lore txartonek, gure itxian iraungo du, segun, aste bete, 10 egun, gauza da negu aldera, egia da kalefazioak eta horrela sartzen ditugu itxian, eta bueno, igual, aste bete, baino, bueno, segun, Bueno, eta gaurkoan onaraino iritsi gara. Zuek ez dakit, ni gustura gelditu naiz nere lore xortakin. Animatu zaitezte horrelakoak egitera. Beira, panikulata itxian egina, fresiak baitare, azanoioa eta porruak baitare. Zer gehiago nahi dugu? Animatu zaitezte, eta gaurkoan onaraino mila esker eta hurrengora arte. Hau paloli eta hori da gauza polita prestatu esunaz, erra, gainera lorez aparte, barazki batzukin, da, mila esker, eta hurrenare irrikitan egongo gea, zure ikusi eta ikasten jarraitzeko. Eta bakizu, nahi duna bertara jun, eta artezala bertan. Bueno, gurean jarraitzeko, patata hemen ondo txikitu, zuritu eta txikitu, gatza puntua bai, bota berdio patata izaktikan txitxikiak hemen dazkat. Ja, koipiak entzen, horrek bere gatzan puntua daka, irugilarra egosteko garaian gatza pixka botatzen, baina patata ez bai gatzi botatzen, azkenian nazketa pixka sosito geldituko. Horru hemen botatzen jo gatza pixkat, gehiagi gabe, piperrautza pixkat ere bai, eta bagoaz. Eta zuok jokin inbiarezuna da, hor tomatia ja daka oin da, ingozuna da hor sartu, pipermina bota jok bat, eta gero mango zuten ben. Bat osua? Bai, bat osua, bisibiliko gaitu, no? Eta hemen goia txiki batekin, piperrautza pixkate bai bota jo, bale? Piperrautza ketua da, eta holan bere ikutua ematen dio ketuana. Venga, haure bai, listo dakau, eta esan dakoa, irugilarra, txitxikila barroa, eta bago atxergetxarraka. Bueno, eta Jokin, badakit beste proiektu poli bat edakazula, Saharako kamioiekin, kontatu pixkat, zertan datzan hori zehazki? Bai, proiektu hori aspaldi hasi izan, ni parte hartu eta azkenengo 2 urtietan. Bai. Bai, horre, bai Mikel, bai Javier Rodríguez, ez dakit, Maialen Arozena hemen ontzana baita. Jende asko dago hor sartuta, da Maite, da emakume bat bera gestionatzen da bena dana, eta kamioen asuntua da, kamioiak hartze dutela, kamioi sarrak hemen, konpondu, gero horrek dana janariz betetzen dira, eta juten dira direkto Saharara. Ba, oindala ez dakit, 10 urteo, ez dakit zenba denbora, ba, erabek izuten, amargotzia, jun baino lehen hau. Orduan, ba, ez dakit, Bolondrez presentatzea, eta ditzen duguna da,
irten baino lehena daukotzu 6 ordu margotzeko kamioi hori. Eta inguruko artista batzuk juntatzen gara, eta ditzen duguna da kamioia margotu. Eta ze marrazkin mota iteitu zue, o enkarguak dia, o nahi dezuen egin aldezue, edo... Bueno, azkenian bakoitzan nahi da bena, baina bai sajarakin... Zeru ikusia da kantzea baita, ez da? Ondo, eta bueno, beti eskuartian hainbeste gauzazkakela, zeo baldakatzu hemendikan aurrea erdibideen, o zeo prestatuta... Oin dagatena neguan, bai izaten dira tailerrak gehiago. Bai. Kultura eskola, Gipuzkoan dago proiektu bat, kultura eskola eta bateko. Gaitxeana da, Mikelekin batera... Nahiko potolo da, urpizka botako etor. Hori da. Asko murriztu dut, eta... Gaitzen duguna da, tailerrak prestau, umiekin o gaztiekin ikastola eta eskoletan, Gipuzko guztian, mural tailerrak, eta gero neguan batez behitxotena da, kuadroa margotu estudizuan. Kasu honetan daukate erakusketa kolektibo bat Australian bebai, eta horrako kuadro batzu margotu, gero, ez dakit, irtetzen dian gauzak. Pare bat mural, baina gero eguraldizakin bebai, ez dakizu. Eta muralak iteko bidek esatekena, girua laundu inberdik, kali handekela, azteiz margotzen ebila azteik, aizia... Zer deko okerro? Zer dekin pasatzen zuen okerro? Eurixa ditzen bada azkenean... Gelditu inberdek. Bai, ezin da margotu. Eta gero hotza pintau izan dute neguan eta hotzakin oso geski pasatzen da azkenean. Marguak transformatu iten dituk ere bai? Edo pinturak zuek gehiago zuzen ez? Gure kasuan olioa estudizioan izaten da, baina kanpoan izaten da fatxadetako pintura akrilikoa. Vale. Gertatzen da, hotz asko itzen bada, kongela bitzen dara. Eta hor dago truko bat, justo nire aitak eta pintura enpresa bat zeuken, eta da antikongelante pizka botatzea. Bai, Bai. Bai, kotxeko, bai, hori da. Hola, buena botako, eto... Bai, bota bertara. Hor, dena bota, ondo harrapatuta. Bai. Nazu urtanto ba bota eta berriotan harrapatu eta berta bota. Eta hor bain bolatxo botako ditugu prehituta. Eta eharra iten nahi gaituki. Oman ali eharra, txerritia gaurre bai. Ona. Egi esan patata hauek, ja txerriki gustatzen zaizku. Patatekin hola pixkat, suabe jarrita. Eta gero, tomate saltza ehar batekin. Eta gero, ja... Jarrita, txapeldun. Ondo. Gio dakau nadele bai, albaka freskua, albaka freskua dakau. Notgailuan, ateako deuna. Eta bai, albaka freskua jendek batzutan tomatei botatzen dio, ja, iten nahi dala. Baina, ni nahiagoek bota, behin ja, arrautza inda da honian, ja, dena inda da honian, da ja, plateraratzea zua zenian, orduan botatzeok albaka freskua pusketetan, eta gelditzeak kiston xamurra. Kiston xamurra baino, kiston aromatikoa, kiston usaintxua gelditzea. Bueno, eta hemen ikusten nian paez bat margotzeko ekarriko, wala, oleo pixkat, sprayen bat, ezek ezer ekarri. Nahiko garbi nago, jantzitza. Urrengo ekarri, berde, zer, eta ni esaten musikero bat etortze genien honea, eta gitarra non utziak, trompeta, me cago en la mar. Azkenean egun guztia, pintzelekin, azkenean... Esan dut, gaur zukaldatzean etxa, Hori da. Bueno, lagundu ja gorrei, beizak. Emango ja tenore pare bat. Almondit ja hori vuelta eman. Honeire hola menio bat emango jo dena martxan jartzeko. Hori da. Eta ingo deuna da gauza bat. Bolatxo hau pregitzen geldituko gea, tomatetan sartuko ditugu, arrautza bertan bota, tapa jarri, eta segituan gaude. Hau segituan ingo abitu. Nahiko itxura ona. Ona egin ditun, ona. Artista bat etorri da, eharra indu, eharra. Bueno, launa, gau, puntxu handago, beitu, gorringoako lain behar du, Gorringoa dantzan egon behar du, Ai, ama. Eta esan dakoa, bueno, albaka ostok eskuakin mostuko ditugu, eta bertan jarriko ditugu. Bueno, Jokin, horegi, kontatu dugu, girekin lana nahi dunakin, oire lanak gehiago aztertu, ikusi, onundik noa ibili alduten. Moduan, gehien bat, Instagram bidez itxo lan, Jokin sortu topatzen bada hor, da bestela,
Ba, hemen Euskari zenitzen da moduan, de boka a boka, galdetzeko, eta seguro bat ematek ezagutzen ez tala. Bikain. Ba, laguna, badakizue, goxatzeko, jarraitzeko eta artistekin elkarreoteko, ba, area jun, goxatu. Eskerrik asko tortzatik, eta jarraitu munduan hueltaka, eta hemen gure bazterrak txukun jartzen. Oso, ondo. Agur lagunak. Ale, agur. Arte.